Kaixo, jarraitzen dugu gure ikastaroan matematika aberatsagelan guirizkaz eta guirizkuiziz. Oraingoan, bideo honetan ikusiko gu zelan sortu galdera bat klause motakoa, baina guirizkuiziz erabiltzen. Galdera hauek diseinatzen dira galderaren testuan. Galderaren testuan agertuko dira bat edo hutsune gehiago, katxulatutako hutsuneak, erantzuna emoteko. Motak izan daitezke galdera erantzun laburra motakoa edo erantzun anitzak motakoak. Diseinatzeko behar da sintaxia berezia hutsunea sortzeko. Hemen daukagu zein den sintaxia. Giltzen artean idatzi behar dugu lehenago zenbaki bat adierazteko erantzunaren pisua. Adibidez, bi azpigalderak edo bi apartatuak agertzen badira eta batek nahi dugu balio izatea bikoitza, batean ipiniko gu bat eta bestean ipiniko gu bi. Bueno, kasu honetan izango da bat, adibidez. Ostean, bi puntuen artean aukeratu behar dugu ze motako galdera erabiliko gun. Hemen daukagu ingelesez, short answer, erantzun laburra edo erantzun anitzak. Izan daiteke agertzeko goiti bera kuadro bat, hemen MC, edo aukerak vertikalki edo horizontalki. Horren ostean agertuko da, idatzi behar dugu berdinketa ikurra, adierazteko orain datorrena erantzun zuzena dela. Erantzuna izan daiteke aldagai bat, horretarako guirizkuizin algoritmoan definitu egin behar dugu, edo izan daiteke zenbaki bat, erantzun jakin bat, adierazpen jakina, ez aldagaia. Aldagaia adierazteko dela, traolaz aparte, aurrean ipini behar da marra hau, eta horren ostean berrirore traolaren ikurra, eta feedback hori aukerakoa da, komentario bat galdera erantzuna zuzena denean esateko ondo edo aurrera edo nahi duguna, baina aukerakoa da. Horren ostean agertuko da ikurra hau, tilde bat, adierazteko datorrena, segun eta zein den mota, erantzuna nitzako dira, eman behar ditugu beste aukerak, zuzen emango hemen, eta gero beste aukerak, zuzenak ez direnak, eta izan daitezke edo 0 balio dutenak, edo zuzenarek ez direnak, baina ez txartxat emateko, porzentaia batekin izan daitezke. Ematen dugu porzentaia, 0 edo pizkat gehiago, baina ez 100, eta adierazteko erantzuna lehen bezala, aldagaia moduan, aldagaia baldin bada edo beste motakoa, zenbaki bat edo adierazpen jakin bat. Izteko hori traola eta beste komentaro bat nahi izan ezker. Eta maitzeko, ezagaztu giltza itxe behar dugula. Irekitzen dugula, hemen izten dugu. Ematen du zaila dela, baina ez da inbesteako. Hemen agertzen diren ikurrak, batzuk ez dauz teklatuan, eta lortzeko ASCII kodea erabili behar dugu. Hemen dakoagu marra hau, hemen dagoena, aldagaiaren aurrean dagoena, lortzen dela alt teklarekin, sakatuz gero, mantendu sakatuta, teklatu numerikotik, zenbakizko teklatutik, bederatzi bi idatzi behar dugu, hau lortzeko, edo bat, bi, sei, beste hau lortzeko. Edo asko zarrazago badago line editore bat, close editore bat, elbide honetan,
non agertzen den editorea gero txertatzeko zuzenean. Edo, bebai, elbide honetan agertzen da aukera bat, plugin bat instalatzeko gure plataformaan. Guk izango gu plugin hau instalatuta, beraz ikusi dugu zaharraz den hori guztia sortzeko. Ez dugu idatzeko teklatutik hainbat ikur. Beraz, hurrengo bideo batean ikusiko gu zelan sortu gure plataforman halako galdera bat, gogoratu sortzeko galdera bat, kudeatu pestainan, galdera bankuan, gero galdera sortzeko berri bat, guri ikusiz erabiltzen ari gara, beraz gogoratu, aukeratu behar dugula aukera hau, math eta, matematika eta zientziak, eta hemen, hau desplegatuta gero, close motakoa, eta gero hurrengoa, eta hasiko gara diseinatzen galdera. Hori ikusiko gu hurrengo bideo batean. Gero arte.